dugula da aurrez aurre berriro ere elkar agurtzea. Eta eskerrik asko zuei, ikasle hoioi, zuen agendetan tartetxo bat aurkitzearen gaur ekitaldi honetara etortzeko. Ez da ezin ahaztu ikasketen etapa luze honetan zuen alboan izan diren senitarteko, mutil neska lagunak, eta nola ez, eskolan une posgarri eta ilunetan alboan izan dituzuen tutore, irakasle eta beste kideak ere. Ongi etorri guztioi. Elgoibarko udaletik hezkuntza eta bertako talentua bultzatzen saiatzen gera beti. Uste dugu Elgoibarren eta inguru honetan industria sare ekosistema oso aberatsa dukagula, sare indartsua, ja da zuek ezagutzen hasi zeratena, eskatuko nizueke aprobetxatzeko Elgoibar inguru honetan daukagun ekosistema hau, oinarteko jarrera eta esfortzu berdinakin, eta nik uste dut honekin lortuko dugula inguru honetan ere balioa hazten eta zuen jakituria danon artean aprobetxatzen. Ez dakizuten ontzako AFM Cluster 8 enpresa biltzen ditun elkartea da, ez? Fabrikazio aurreratuaren enpresak biltzen ditun elkartea da. IMH-en oso inplikatua dago, ze azkenean pertsonak, talentua, formakuntza bada gure sektorearen etorkizuna, ez? Eta, esan ere bai, momentu honean, bukatzen zutela ikasketak. Azkenean, nahiz eta notizitan, internazional mailan entzuten den ez egonkortasuna, eta guzti hori egia da, eta hor kezka badago, baina oraintxe bertan egia da, enpresek lana dakatela, enpresak kontratatzen gari dirala pertsonak, orduan, momentu hona iruditzen zait dala. Izatez, orain dela hilabete gutxi amaitu dugu estudio bat, ikerketa bat, jakiteko ze perfil diran sektoreak gehien behar dituna, eta bertan, zuek amaitu dezuten ikasketen perfil hori, azkenean produktu garapena, innovazioa, prozesu eta innovazioa, soluzio teknikoak, olako perfilen beharra dagola ikusten da, ez? Hemos tenido momentos de esfuerzo, de dudas y de superación, pero también de grandes aprendizajes, compañerismo y satisfacción. Quiero agradecer especialmente a nuestro profesorado por su guía y apoyo constante, a nuestras empresas por abrirnos sus puertas y confiar en nosotros y nosotras, a nuestros compañeros y compañeras, porque juntos hemos construido recuerdos y experiencias que nos acompañarán para siempre. Hoy celebramos este esfuerzo y dedicación. Nos llevamos conocimientos, experiencias y amistades que han marcado nuestro camino. Miramos al futuro con ilusión, preparadas y preparados para afrontar nuestros retos y seguir aprendiendo. Eskerrik asko erasoleonak, lo hemos conseguido.
proiektua industriala da. Eta Gipuzkoako Foru Aldunditik saiatzen aigea nolabaiteko proiektu estrategikoak martxan jartzen, etorkizunean kalitatezko enplegoa eta zuei dagokizuen gradu horiek nolabait enpresetan eta lanetan txertatzeko. Horretan, seguramente ezagutuko dituzue, baina kuantikako arloko proiektu estrategikoa, mugikortasun berriko proiektua, biozientziak, eta momentu honetan Gipuzkoa garatzen ari da, eta horiekin batera betiko sektoreak izan diren, Josuk esan duen bezala makina erreminta edo automozioa ere hor dauzkagu. Zuek aukeratu duzue formakuntza dual hori egitea, eta azpimarratu nahi nuke, ze ni gobernutik nator, eta gure programan lehentasun bezala jarrita dago dualeko prestakuntza hori bultzatzea. Eta orain indarrean dagoen unibertsitate planean ere hori bilduta dator. Orduan, ez hona etorri naizelako, baizik eta tekstualki irakurriko dizuet nola apostu handia den eta IMH referente bat dela horretan. Se habla de la importancia de la cooperación con el tejido empresarial para ofrecer experiencias de aprendizaje en entornos de trabajo reales y se plantea la expansión de la formación dual a más titulaciones, facilitando que un mayor número de estudiantes pueda beneficiarse de esta modalidad. Apustua benetan da garrantzitsua eta gure departamentutik gure lehentasunezko lerro horietan dago. Beraz, gure babesa izango duzuela bai instituzioak eta ikasleentzat uste dela oso aukera onartu duzuela, ez? Aukeratutako modalitateagatik, IMH-en egiteagatik eta lortu izanagatik, onaino iristea. Badira urte batzuk IMH Ingenieritza Eskola, UPVH hori atxiki zitzaiola, bai? Eta elkarlan hori oso probetxugarri izan da bi aldetarako. Dual irakaskuntzaren aitzindari izan da eskola hau, eta gainontzeko ikastetxentzako, Euskal Herriko Unibertsitateko ikastetxentzako ere eredu ezin hobea izan da. Gaur egun irakaskuntza duala guztion ahotan dago eta eskola honen adibidea unibertsitatearentzako oso egokia eta lagungarri izango da. Graduatuak zoriondu ditudan bezala, Elgoibarko Ingenieritza Eskola ere zoriondu behar dut, urte hauetan guztietan egindako lana goraipatu eta eskertzeko. Aurtengoa 9. promozioa da eta hori gauzak ongi egiten ari dira seinale, nabaria da. Segi horrela eta jarraituko dugu elkarrekin lanean.